Arratsaldeon ikusle zer modu ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilak 3 astelena dugu, asteragoaz gaurko eguneko titularrekin. Nafarroako 10 udal handienek eta merindade burukoek aurrekontu egonkortasunari buruzko legea bertan bera uzteko eskatu diote Madrili, Iruñan egindako tokiko autonomia defendatzeko jardunaldian. Itxasodei Gaztelu hartan egiteko azengoi tentsioko linea ez da egingo. Espainiako gobernuaren ingurumen ebaluaziorako zuzendaritzak jakinarazi die proiektua atzera bota dutela. Nafarroako gobernuak eta sindikatuek aho batez onartu dituzte Nafarroako administrazio publikoetako langileen lan bizitza eta familia bateragarria izateko neurriak. Eraso homofobo bat jasandu gazte batek Iruñean. Osasunak porrota atletiken aurkako Euskal Derbian gorritxo ekila ezinezkoa dute salbazioa lortzea, azken postuan jarraitzen dute 11 punturekin. Noe Bermejo artistaren arte instalazioa Ziudadlan ikusgai hurrengo maiatzaren 28 arte. Zuberoatik Nafarroara pasatuko da berriro ere korrika. Astelehen honetako albisteekin hasteko Nafarroako 10 udal handienek eta merindade burukoek aurrekontu egonkortasunari buruzko legea bertan bera uzteko eskatu diote Madrili. Biztanle gehien dituzten Nafarroako 10 udalek eta merindade burukoek jardunaldi bat egin dute Iruñeko udaletxean. Madrilgo gobernuak 2012ko apirilaren 12an onetsi eta aplikatu zuen apirilaren 27ko aurrekontu egonkortasunari eta finantza iraunkortasunari buruzko lege organikoaren edukia arbuiatzeko. Lege horrek tokiko entitateen gastu ahalmena mugatzen du eta zorraren ordainketa lehenetsi. Ez hartzen duenaren arabera, toki korporazioen gastu mailak ezin izanen du gainditu barne produktu gordinaren hazkundearen erreferentzia tasa, udal bakoitzaren finantza egoera kontuan hartu gabe. Horrek berekin dakar esaterako oztopoak jartzea tokiko gobernuek ez dezaten plantilla handitu behar besteko langilez, gero eta handiagoak diren desparekotasunei aurre egiteko, aterpe premia asatzeko, modernizatzeko eta abarretako eta milioietako superabitak sortzera behartuak izan dira bankuei ordaintzeko prekarizazioa eta desparekotasunak areagotzen diren bitartean. Horrela dio hain zuzen jardunaldiari buruz eman dion agiriak. Honetxetako testua jardunaldian parte hartu duten udaletako osoko bilkuretan aurkeztuko dute mozio gisara. Testuak oro bat dionaren arabera herritarrei jakitera emanen zaie erabaki honen inguruko edukia. Udal bakoitzak erabilgarri dituen bitartekoen bidez eta erabakia Nafarroako gobernuari, Nafarroako parlamentuari, Ogasun ministerioari, administrazio publikoei eta Nafarroako udal eta kontzejuen federazioari jakinaraziko diete. Jardunaldian honako hauek hartu dute parte Iruñako alkateak, Tuterako lehen alkateordeak, Barañaingo alkateak, Burlatako alkateak, Eguesibarko alkateak, Lizarrakoak, Zizur nagusikoak, Tafaiako alkateak, Antxoaingoak, Atarrabiakoak, Zangotzakoak eta bukatzeko Herriberriko alkateak. Bilera amaitutakoan prentsaurreko bat eginda jardunaldian egindako agiriaren edukiaren berri emateko. Hemen bildutako alkatek honakoa adostu dute. Madrilgo gobernuak 2012ko apirilaren 12an onetsi eta aplikatu zuen apirilaren 27ko aurrekontu egonkortasunari eta finantza iraunkortasunari buruzko 2/2012 lege organikoaren edukia arbuiatzea. Gobernua premiatzea, beharrezko neurriak premiaz arditzan, alik eta lasterren indargabetzeko aurrekontu egonkortasunari eta finantza iraunkortasunari buruzko legea. Herritarrei erabaki honen inguruko edukia jakitera ematea, erabilgarri dituen bitartekoen bidez. Eta hartutako erabakia Nafarroko gobernuari, Nafarroko parlamentuari, Ogasun ministeriori, administrazio publikoi eta federazioari jakinaraztea. Iruñako udalak bultzatu du jardunaldi hau besteak beste egiaztatu duelako Iruñak batzuela 2016
urtean gaitasun nahikoa diru sarrera gehiago sartzeko aurrekontuetan eta hortaz gastu ahalmena handitu ahal izango zuela eta horrekin batera inbertsio gehiago finantzatzeko aukera ere. Baina aurrekontu egonkortasunari eta finantza iraunkortasunari buruzko lege organikoak ezarritako gastu mugak eragotzi egiten du gastu horiek handitzea, ez die uzten toki administrazioei diru sarreren arabera gastatzen. Iruñak 2016 urte bukaeran 74 milioi euro zituen geldikinetan. Lehenengo gaurko bilera benetan oso emankorra izan dela, ze guk hemendik Iruñetik proposatzen genuena, baino haratago alkateek eta alkatesak bere ideiak ere ekarri dituzte, eta nik uste dut aberastu dela eta asko gainera, ez? Datuak, eta nik aipatu ditut batez ere Iruñeko datuak, baina eramangarriak izan daitezke baitere gainerako udaleetara, oso positiboak direla oro har, eta hala eta guztiz ere eskuak lotuta ditugula, kudeak eta horren ondorioz dauden diru horiek ezin ditugula inbertitu adibidez gastu sozialetan. Horregatik esaten genuen lege honek mozten duela bertako administrazioen askatasuna batez ere inbertitzeko eta kontutan hartuta normalean udaletxeetan edo udaleetatik kudeatzen direla gastu sozialak, hau da, zuzenean, jendartean, iristen diren askotan zerbitzuak eta zuzenean gugandik, hemen udaleetatik eta sortzen direla, kaltea bikoitza dela. Eta horregatik eskatzen dugu, hemen aho batez, gainera, lege horren deusestea. Itxasode ikastelu artean egitekoa zen goi tentsioko linea ez da egingo. Espainiako gobernuaren ingurumen ebaluaziorako zuzendaritzak jakinarazi du proiektua atzera bota dutela. Espainiako gobernuaren ingurumen ebaluaziorako zuzendaritzak jakinarazi die ofizialki itxasode ikastelu artean egitekoa zen goi tentsioko linea atzera bota dutela. Proiektua atzera botatzeko arrazoi bide nagusietako bat, haren kontra aurkeztutako helegite ugariak izan direla eta 100 udalbatzak baino gehiagok egitasmoa ez egiteko eskatuz onartutako mozioak. Gogora ekarri zuten gainera ez dela herri mugimenduaren ondorioz antzeko egitasmo bat baztertzea lortzen den lehenengo aldia izan ere, 2011an ere linearen beste ibilbide bat atzera bota zuten. Egitasmoak oro har, argudio aski ahuletan oinarritzen direla uste dute plataformako ordezkarieko horregatik utzi behar direla bazterrean. Esaterako bere garaian UPNek Nafarroako gobernuko buru argudiatu izan zuen linea elektriko berria beharrezkoa zela Lizarrerian argindar hornidura bermatzeko, orain ordea Deikaztelun linearik lotu gabeko azpiestazio bat egiteko asmoa azaldu dute egitasmoaren arduradunek eta uste zena baino indar gutxiago duna gainera. Horiek horrela, UPNeko buruen arrazoibideen funts falta agerian geratu dela uste dute plataformako buruek. Konpromiso eskatu diote Nafarroako gobernuari ere, izan ere, auziari buruz jarrera irmorik ez erakustea egotzi diote eta haren babesa nahi dute. Izan ere, badakite Espainiako energia sareko buruek erretiratutako proiektuaren ordez beste bat aurkeztuko duela segituan eta potentzia txikiago duna eta ondorio urriago dune izango dela badirudi ere, horren aurka ere egin behar dela pentsatzen dute. Hain justu, horretan ari dira. Proposamen zehatzak lantzen. Nafarroako gobernuak eta sindikatuek aho batez onartu dituzte langile publikoen lan bizitza eta familia bategarri izateko neurriak. Foru gobernuak eta sindikatuek aho batez onartu dituzte Nafarroako administrazio publikoetako langileen lanbaldintza eta familia bateragarri egitea errazteko neurri berriak. Lab, ELA, Comisiones Obreras, AFABNA eta UGT sindikatuekin lortutako akordioan batetik lan bizitza eta familia uztartzeko langileek duten eskubiderako lanaldeak murriztuko dira eta bestetik lizentziak eta baimenak emango dira kasu ezberdinetarako. Jaiotzak, gaixotasun bidezko ospitaleratzeak, heriotzak, senitartekoak hartzea edo zaintzea besteak beste. Modu horretan orain arte langile publikoek lanaldia 6-ren bat, eren bat edo erdia soilik murrizteko aukera bazuten. Orain, oro har, beste 4 modalitate izango dituzte lanaldiaren 8-rena, 4-dena, 2 bosten eta 2 eren.
ordaindutako lizentzia eta baimenei dagokionez berri batzuk sortu dira, adibidez, haurdunaldian 37. astetik aurrera seme-alaba goiztiarrak jaiotzeagatik. Era berean, ordaindu gabeko baimena sortu da lanbidea perfekzionatzeko ikastaroetara joateko. Horrez gain, lehendik zeuden lizentziak eta baimenak hobetu eta gehitu dira. Eta bertze kontu batekin jarraituko dugu aurrera, eraso homofoboa jasan du gazte batek Iruñan. Iluntzeko 11 zirela jasan zuen gazte batek erasoa, haren bikotekidearekin zigoan eskutik helduta Iruñekoa Bejeras kalean, halako batean ukabilkada bat jo zioten. Beste bi gaztek egin zieten eraso, anbulantzia batek hartatu zuen ukabilkada jaso zuen gaztea eta udaltzainak ere gerturatu ziren gertatutakoa ikertzera. Gaur bertan jakinarazi du udaltzaingoak identifikatu dituztela bi erasotzaileak. Eta futbolean Osasunak porrota Atletiken aurkako Euskal Derbian gorritxoekia ezin dute salbaziotik atera, azken postuan jarraitzen dute 11 punturekin. Sadarren jokatutako Osasunaren eta Atletiken arteko derbian bizkaitarrak nagusitu ziren 1-2 utziz markagailua. Jaun eta jabe izan ziren zuri-gorriak, ez zuten aparteko erakustaldirik eman, baina inolako arazorik gabe menderatu zuten Osasuna. Bi taldeen arteko ahalmena markagailuak iradokitzen duena baino handiagoa izan zen. Atletik eroso aritu zen, lehia une oro kontrolpean zuela. Osasunak ordea jarraipena eman zion azken lehiatan erakutsitako ezinari eta enegarren kolpea jaso zuen sasoi honetan. Derbia izaki gorritxoak lehiakor aritzea espero zen, baina oldarraldi sorte batzuk salbu nekez lortu zuten Atletik estutzea. Nahiko trakamilatua hasi zen norgehiagoka. Bi taldeei zehaztasuna falta izan zitzaien jokoa ehuntzerakoan eta hala oreka izan zen nagusi partidako lehen minutuetan. Hala baina minutuen joanean Atletik nagusitzen hasi zen, Beñatek aginten makila hartu zuen zelaierdian eta erasoko jokaldiak Osasunaren area zapaltzen hasi ziren. Gorritxoak ohi bezala bigun aritu ziren defentsa lanetan eta horrek ordaina ekarri zien. Azkar ekarri ere, izan ere 12. minutuan egin zuen lehen gola Atletikek aduri zen bidez. Aurrelariak 100. gola sartu zuen ligan talde zurigorriarekin. Kolpearen ostean suspertu egin zen Osasuna eta orduan jokatu zituen norgehiagokako minuturik onentsuenak. Itxu-itxuan jo zuen erasora. Gorritxuek gertu izan zuten berdinketa, gola egitear izan baitziren Ribiere, Riera eta Oier, baina ez zuten baloia sareratzen asmatu. Hala, behin Nafarren erauntxia amaituta neurketak gola iritsi aurreko egoerara itzuli zen. Atletik nagusi eta Osasuna ahul, iparra galduta. Zurigorriak bigarren golaren bila abiatu ziren beste gol batekin partida ia itxita utziko zuten jakitun. 3 puntuak beharrezkoa zituzten Europako postuen lehiari begira eta ez zuten ezustekorik nahi. Arriskua eskuinegaletik sortu zuten batik bat Ernesto Valverderenak. Williams, Zorrotz eta Temati bili zen eta saria izan zuen lehen zatiaren azken atxean, 54. minutuan. Pase ederra eman zion De Marcosek eta aurrelariak ez zuen barkatu. Gauzak hala, bigarren zatia apur bat irekiagoa izan zen, gorritxoek urrats bat eman zuten antzinerat partidan berriz ere sartzea helburu. Hala baina, Atletik ondo eutsi zien Osasunaren oldarraldiari. Gola iristen ez zela ikusirik gorriak amore ematen hasi ziren eta horrekin batera ritmoa galdu zuen neurketak. Neurketa erabakita zegoela zirudien, baina 10 minuturen faltan 1-2 egin zuen Sergio Leonek arean jokaldi ederra eginda. Orduan berdinketarekin hasi ziren abesten zale gorritxoak, baina Osasuna etzen gai izan gol hori segida emateko. Hala, azkenean 3 puntu baliotsu poltsikoratu zituen Atletikek. Osasuna bere aldetik are ondoratuagoa gelditu zen. Atletikek puntu batera du orain 6. postua eta urrats garrantzitsua egin du Europara sailkatzeko. Osasunak berriz zulo jarraituko du, mailari eusteko ia aukerari gabe. Noe Bermejo artistaren arte instalazioak Ziudadelan egonen da ikusgai hurrengo maiatzaren 28 arte. Argazki marko, marrazki eskema eta objektu ez osatutako instalazioak maiatzaren 28 arte ikus daitezke.
Ziudadelako labea argazkiak errebelatzeko kamera handi bat bihurtu da aldi baterako. Barruan, Noe Bermejo artistak Parisen 1982an hartutako argazki baten papera kokatu du, lagun arteko afari baten oroigarria zeinaren irudirik ez dagon. Ez da bakarra, aretoaren erdian zintzilik argazkirik gabeko argazki markoz osatutako instalazio bat dago, hamarnaka argazki marko barroko, diru zorroko edo karteneko argazkienak erabili, ahaztu eta bazter utzitakoak. Horiek baliatuta egileak bisitariekin solas egin nahi du oroimenari buruz, memoriari buruz, memoria oroitzapenaren gaiu den aldetik, baina baita gordetzeko leku gisara ere, leku bat nomiatu, aurkitu gorde eta esku hartu. Ziudadelako labean orain ukiezina den leku hori oroimena fisiko egiten da. Halakoa da Noe Bermejok egin duen proiektua, oroitzea, gogoratzea, ahaztea izenburupean, maiatzaren 28 arte bisitatu ahal izango dena Ziudadelako labean. Egileak berak aurkeztu du bere obra prentsaurrekoan kulturako, hizkuntza politikako, hezkuntzako eta kiroleko alorreko zuzendari Maitena Muruzabalek lagunduta. Eta albistekin bukatzeko Zuberoatik Nafarroara pasatuko da berriro ere korrika. 5. eguna du korrikak eta Zuberoa eta Nafarroa artean egingo du egun gehiena. Gauean ateri eutsi dio eta jende multzo politak izan dira lasterka Lapurdiko herrietan. Besteak beste Azpeitiko udalak eta Azparnekoak elkarrekin egin dute korrika, Burtzirietako jendea ere izan da bertan. Baiona hiriburuan atzo arratsaldean igaro zen, eta besteak beste elkarrekin aterazien alderdi politikoetako ordezkariak. Jan Rene Etxegarai auzapeza ere han izan zen. Garapen Kontseiluko ordezkariak ere egin zuten korrika. Aturri ibaia traineru batean zeharkatu zuen lekukoak. Maulera goizeko 10 aldera iritsi da. Eskoletako umeek eta herriko etxeko ordezkariak hartu dute lekukoa, besteak beste Michel Etxebest alkatea erean izan da. Nafarroara joateko izpegiko maldak gainditu beharko ditu gaur arratsaldean korrikak. Erratzutik sartuko da Baztanera. Herri nagusira, Elizondora, arratsaldeko 7 eta 20 bueltan iritsiko da. Handik Doneztebe aldera joko du. Bihar goizean sartuko da Gipuzkoara, Betelutik barrena. Errepasatu ditzagun gaurko egunak utzizkigun titular nagusiak. Nafarroako 10 udal handienek eta merindade burukoek aurrekontu egonkortasunari buruzko legea bertan bera uzteko eskatu diote Madrili Iruñean egindako tokiko autonomia defendatzeko jardunaldian. Itxaso dei Gaztelu hartan egitekoa zen goi tentsioko linea ez da egingo. Espainiako gobernuaren ingurumen ebaluaziorako zuzendaritzak jakinarazi die proiektua atzera bota dutela. Nafarroako gobernuak eta sindikatuek aho batez onartu dituzte Nafarroako administrazio publikoetako langileen lan bizitza eta familia bateragarria izateko neurriak. Eraso homofobo bat jasandu gazte batek Iruñean. Osasunak porrota atletiken aurkako Euskal Derbian gorritxo ekila ezinezkoa dute salbazioa lortzea, azken postuan jarraitzen dute 11 punturekin. Noe Bermejo artistaren arte instalazioa Ziudadelan ikusgai hurrengo maiatzaren 28 arte. Zuberoatik Nafarroara pasatuko da berriro ere korrika. Eta bertzerik ez gure aldetik, mi esker zuen arratagatik eta astelen ona izan. Bihar arte. Zure
udaletxeak 25 urte baino gehiago alditu? Bai, Berrikuntza lanen bat eginen zenioke? jakina. Nafarroako gobernuak orain 160 arte diru laguntzak handitu ditu. Dagokizun orde edo zahar berritze bulegoarekin harremanetan jarri zaitez. Informazio gehiago etxebizitza.nafarroa.eus webgunean eta 948 012 telefonoan. Zaindu maite duzun hori. Zahar berritu zure etxebizitza. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.